Kaixo, mendik esan nahi dizuet ja, diru gehiago ez bidaltzeko neri. Eta gaurtik aurrera bizunak bidaltzen badituzue, itzuli egingo ditut, zeren nahiko dirua. Osea, zuen eskuzabaltasunak marka guztiak gainditu ditu. Esker anitz bihotzez, eta erakutsiko dizuet, zeren hauek dira egun batzutan, aste honetan etorri direna, eta ja, 3.375,5 euro daude bizitzaren laguntza barna. Orduan, abokatuei ordainduko diegu, eta izuna badago ere bai, eta ni pensatzen dut sobratuko dela, eta hori bizitzara joango da, esan nuen bezala. Esker anitz lagun maiteok ezagutzen zaituzte danak, eta ezagutzen zaituzte danak ere. Benetan unkigarri izan da ze laguntza beroa jaso dudan, animoak berdin du 2 euro edo 1.000, batek jarri duen bezala. Esker bihotzez eta aurrera, elkarrekin gaude. Elkarrekin indar geldi ezina daukagu.